Perez, xagutxoa. Buruko azpian hortza, utzi dizut bihotza. Perez, xagutxoa. Horren trukean nahi dut berria obarne. Hene kantak etorri gazik ikusten. Oierri gustatzen zako abestiak, ezta? Abestea, dantzaitea, eta, etorri gaz ordu bete lehen hau. Ez da leku hartzen. Bai, zerbait ikustera, gaur arte ez dugu bereziki zerrolan lortu ikusterik umientzak, eta gaur etorri ordu bete lehen hau. Zer ikustera etorri zara gaur hona? Hene kantak, Asko gustatzen zaizu? bai. Zer da gehien gustatzen zaizuna hene kantatik? Eneko, Eneko, zergatik? zati da grazioso. Aurrekoan gelitu ginen justo sartzeko eta aurten bai. Zer dauka hene kantak hain gustoko izateko alako fama edukitzeko? Umientzat oso alaize ritmo dune eta asko gustetan dak egiz esan bai. Bai, asko gustatzen zaizu zeuri ere? Bai, zer da gehien gustatzen zaizuna? Hene kantak ez gustatzen gehiago. Kantatzea, abestea, dantzatzea. Dana, ez da? Eta zuk bakarrik egiten duzu edo amatxok ere egiten du dantzan eta kantuan? Zupe bai? Eta amatxo be bai, ez da? Eta amatxok bai eta amatxori ere gustatzen zaizu. Bai, asko gustetan daten eri be bai. Azúcar. Esan fuerte. Azúcar. Lávate. Leñoa nintzen azokara, erosi nuen txakur txiki bat, txakur txikiaren arazeraua pasa nuenik, arazeraua pasa nuenik. Leñoa nintzen azokara, erosi nuen katu txiki bat, katu txikiaren miau, miau, miau. Txakur txikiaren arazeraua pasa nuenik, arazeraua pasa nuenik. Ederki bizi dugu, ezta? Oso pozik. Bai, emozioz beteta eta beti ilusioarekin etortzen gara, bai. Bai, urtero etortzen gara eta pasatzen dugu super ongi. Bai. Orduan, ona berriz? Zer eskainiko duzue? Dantzak, eta dantzak. Bai, azkenean txikiei hori gustatzen zaie, ezta? Betiko abestiak, eta abestea eta dantzatzea. Nik uste dut denok gozatzen dugula. Bazak igual da jartzen duen pasioa edo asko gustatzen zaigu egitea, aurrak ulertzen ditugu, irakaslea gara, eta nik uste dut horrek ere erakartzen duela, eta abestiak ere oso polita dira. Eta asko gustatzen zaigu, orduan nik uste dut horrek ere jendeak erakartzen duela, ez? Bai, nik uste dut azkenean transmititzen dugula, ez? Guk gozatzen dugu, eta hori ikusten da, ez? Transmititzen dugula. Pena, apuro ematen digu, ze azkenean asko gelditzen dira kanpoan. Eta orduan, klaro, pena ematen digu, bai. Ez dira denak hemen sartzen. Baina bestaldetik ere poza, hola, hainbeste jende gerturatzea, bai, polita. Nintzen azokara, erosi nuen harri txiki bat, harri txikiaren